Egoitz, Zumaiako txoko honek zer transmititze dizu? Lasaitasuna, lasaitasun handia. Nahasmendu obsesibo konpultsiboak lasaitasunan justo guztiz kontrakoa dakar, ez? Bai. Azkenian dana obsesio bat da. Eta noiztik izan dituzu obsesio horiek? Lehengo urtean hasi zan, pixagureakin. Vale? Nire lehenengo obsesioa izan zan. Eta obsesio hori, pixarekin zenukan obsesio hori, nor arte iritsi zen? Pues igual 15 minuturo juten nintzen komunera, denbora guztian pixa. Denbora guztian neukan pixagura. Infekzioa bat edukiko banut bezala, edo pixagurea denbora guztian, ez? Eta komunean ia bizi nintzen. Mediku guztiak esaten zidan osasunera alderdian oso ondo nengoela, ez naukala arazorik, eta nik ezin hona aguantatu. Eta ja obsesio baten. Obsesio hori, esango zenuke momentu erabakigarri batean azaldu zala. Nire helburua beti izan zen lasaitasuna edukitzea, ez? Nire bizitzan, ez? Bai ekonomikoki, bai lanean, hori bete nunean, hor eztanda egin zidan burua eta hasi zen pixaguraren zea. Eta gero ere, nire izateko modua, ni oso perfekzionista naiz, tentsio gehiegi jartzen nion nire bizitzari, eta nire ustez nire buruak eta nire gorputzak esan zuen honean jo iritzezea, eta estanda egin zea. Pixagurearen obsesioa zabaltzen doa, eta beste batzuk azaltzen dira? Bai, beste obsesioa atera ziran, ez do egiteari, edo insomnio bildurra, kalera, agorafobia ateratzeari, ez da ere ezin nun etxean egon. Etxean ere ezin zinen? Nire kasuan izan zen ezin dut etxean egon, urduri jartzen nintzen eta atake de paniko asko nitun. Beste obsesio bat atera zelako zen bakarri baldiman egon eta atake de paniko bat ematen badimazean, igual hil egiteko aukeran egokala, ez? Orduan ezin nintzen bakarrik egon. Osea, puntu horretara iritsi nintzen. Eta etxean zain zen beldurra? Nik ere ez nun ulertzen. Modu batera egun baten pentsatzen nun erotutan egola. Ikusi nun nola nire burua nitaz menperatuta oso gogorra. Osa, orain gogoratzen duenean, niretzako sineste da. Nik eramaten nun motxila bat, jendea ulertzeko edo pixkat ulertzeko neukan arazoak, ez? Edo pentsamenduak, eramaten nun motxila bat, galtzontzi batekin, galtza batekin eta paperakin, uste nulako... Komuneko paperakin? Bai, uste nulako kaka egingo nula kaletikan. Osea, nire buruak esaten zin denbora guztian edo pentsatzen zuen gauza beran. Gogoan daukat beti nire arrebaren kotxea eramaten honean, eta gasolindegira juten nintzanean, eta gogoan daukat, bota egiten nun gasolina, 85, eta bueltatu behar izaten nintzen gasolindegira, galdetzera ze gasolina bota nun, bizpairu aldiz. Orduan, zuk puntu batetik aurrera, terapiarekin batera hasten zara, zure beldur guztiei aurre egiten, Bai. ez? Bai. Banan, egiten zu beldurren zerrenda, eta beldur horiek gainditzen zoaz. Zure buruari erakusten, ez dela zer pasatzen. Horrelako zerbait egin zenuen? Hori da. Lista bat egiten nun, zer gainditu nahi nun a corto plazo eta a largo plazo, eta betetzen juten nintzen. Azten nintzen kalera atera, edo autobus batera igo, trenean igo. Osa, niretzako zen como increíble. Badirudi azkenean gainditu egiten dezula eta pentsamendu asko jun egiten dira. Ez dira gelditzen. Psikologak esaten duen bezala oso erraza da lantzea, zu pentsatu odeiak izango balira bezala, pentsamenduak utzi behar dituzula pasatzen. Karo, hori nik ere badakit. Orain dakizu.
orain badakit, baina momentu horretan ezin dezu kontrolatu.